Kaixo, egunon guztioi, eta bueno, eskerrik asko gonbiteagatik. Esan nahi dut, azken urteotan edo hilabeteetan asko izan direla eta eredu bezala hartzen zaituztegu zuek eta emakumeen borroka ere bai. Orain falta da beste bi hanka, ia gazteak eta da langileria. Hoieren mugitu behar da prekarietatearen aurre egiteko. Aurreko astean adostu zenuten guri zazpi galdera bidaltzea eta, bueno, zazpi galdera horien erantzuna edo emango genuke. Zaionek ondo esan du, bai eredugarria zeatela azken hilabete honetan erakusten izaten indarra, borroketen indarrakin, falta botatzen dituzula esan duzu gazteak, ados nagoera bat, nik remarkatu nahiko nuke nik falta botatzen ditudala alderdi jentzalea, PNV eta Eusko Alderdi jentzalea eta alderdi sozialista ere harritu egiten hau hemen ez egoteak, bueno, zer esana edo ze badula ere iruditzen zait bere ausentzia honek. Primer punto, estaba revalorización automática de las pensiones en función del salario mínimo IPC garantizada de por ley. Entonces queríamos saber la opinión vuestra sobre esto, pero me imagino que por lo que hemos estado leyendo en prensa, que estáis absolutamente de acuerdo con el tema, pero que hay que tomar medidas serias para el mismo. Lo txagarria dana da, 2017ko aurrekontuetan eta negoziatzen aritu zianean, pentsuen gutxieneko igoera bat bermatzea eta izatea 0,25%. Horrek suposatzen pentsio txikitan euro bat eta erdiko igoera hilabetetan. Euro bat eta erdekin zer da egiten duguna. Ez zer, ez dugu uste proposamen hori egiten zutena, lotxagarria zara, insultantea inkluso, eta onartezina, eta zuen borrokai esker eta aldarrikapenei esker, hori aldatu egin dute. Aldatu egin dute 2018an, irailean bai, eta horra doztu da, bai pentsioen igoerak KPI-aren arabera izango diala. Horra dare, erne, argi, ze testuak jartzen duna da, oinarrituko dala KPI-an. Baina horrek nazmenak sor ditzake, orduan, zuei adineko kolektibari dagokizuek pixkatu hortan atentu egotea guri, gure kasuan EH Bildurin lege biltzarretik eta Espainiako parlamentutik ere adi egotea eta benetan aseguratza ale izango dela.